Egunon Aritz, atera naiz ja etxetik, Zartabio bagoaz, eta aldera. Aritz, 15 minutu gehiago tardatuko jat, Aritz, eskerrik asko tortzagatik. Gaitasuna, askatasuna. Agur! Kostatu zate, hor agauntz hor lietu nok, nahiko liosua ditu pista puta horiek eta hor lietu nok, pixkat, baina bestela ondo. Ja. Etza eginda, Korokarasta gailurrean, han, nire atzean beriain, Naparroa, hautza jomargoiat. Venga, eutxi horri. Egunon Xabi, ia aiztondoa iristeat. Laino itxia zeugen bene, saganaz dudana lainopean. Atxako dik, Pistone egun atako gana. Ostia, tutik ikusten. Berote. Bueno, aiztondoan eskalatua. Hirugarrena erronka honetan. Venga aurrera. Apa, Xabi, vale, aiztondo eskalatua. Bueno, aizte gelditzen zat, motxil hartu eta Irurzun aldea bitzen. Zango jat, nola dijo. Apa, Xabi eta Itzor, eskerrik asko. Increíble, increíble. Ze ondo izar, ze ondo amatxokin, talibekin, Haze sorpresa polita izan dez. Hay que echarle gasolina al tractor. Iker, maravilla! Shot the sheriff! Maravilla de cabo, Araitz Baiar osoa.
handik, Irurtzundik handik etorri nintzen. Horlo egin dugu, azkaraten, eta gero ja, bedaio aldetik, bano batxera. Naparroko belazeak utzi, eta Gipuzkoako Pinurietan sartzen naiz. Hor muga. Así que, bueno, bedaio gainetik, taka, mezketa aldera. Harritza galdera, honez. Bueno, recta final etxeruntz. Habituallamiento aquí, el Iker, esperando a Nora la exploradora. Iker, agur, eskerrik asko, Ei, Ariz! Hemen ja, Gazteluko ertzaren hasieran. Que bueno, hemen Ariz topatzea, kriston erregaloa. Oriona, Michael! Eskerrik asko! Oso ondo! Duro! Agur Aritz! Aio!